Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, hasi da deseskalatzearen 3. fasea Ipar Euskal Herrian. Ostatuen barrualdeak zabaldu ahalko dituzte berriro, etxeratzea agindua 9:00-etatik 11:00-etara atzeratu dute eta hegoaldetik iparraldera igarotzeko nahiko izango da txertaketa agiria erakustea. Dagoeneko COVID pasaportea eskuragarri dago Osakidetzaren webgunean. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako herritarrek gaurtik, hau da, ekainaren 9:00-tik aurrera, lortu ahalko dute COVID-19aren aurkako txertoa jarrita dutela, edo gaixotasuna igaro dutela egiaztatzen duen ziurtagiria. Oraingoz sinadura digitalaren bidez bakarrik egin dezakegu hori, baina Osakidetza prozedura irisgarriagoak eskaintzeko lanean ari omen da. Uztailaren 1-tik aurrera, Europako Batasunen barrena bidaiatzeko beharrezkoa izango da COVID pasaportea. Los mismos sueños, ves cuánto nos parecemos. Pasaporte latinoamericano. Bigarren kafean ere badaukagu gure pasaporte pertsonala, edo nora bidaiatzera ahalbidetzen diguna. Ametxetan mintzat. Beraz, nora bidaiatu nahi duzu gaur? Nik, ezin gara hemengo eguraldiaz kexatu, baina nik Karibera joan nahi dut. Kontu zibili Karibe alde hortan, ze pirata komen daude hango itxasotan. Kontuz? Ez. Nik hortara joan nahi dut, piratak ezagutzera. Jak Sparrow kapitainarekin rona edatera eta perla beltzean itxasbidaia egitea. Izan ere, gaurko egunez jaio zen Johnny Depp, Jack Sparrow kapitainaren papera egiten duen aktorea. Tira hori eta askoz gehiago, Charlie eta Txokolate Fabrikako Willy Wonka, Sweeney Toddeko Sweeney Todd, Aliziaren abenturak lurralde miresgarrian pelikulako sombra jugilea. Horrez gain, ekoizle, gidoilari eta musikari estatu batuarra da Johnny Depp. 3 aldiz izendatu dute Oskarretarako, baina oraindik ez du saria eskuratu. Ondo irutze bat zaizue, bere urte muga ospatzeko, entzun ezagun gure Joni gitarra jotzen. Bale, My Valentine. Paul McCartneyren My Valentine abestia da hau, abestia aurkezteko 3 bideo kaleratu zituen McCartney. Horietakoan, Johnny Depp gitarra jotzen agertzen zen, eta Natalie Portman aktorea zeinu hizkuntzan abestia interpretatzen. Kasualitatea. Natalie Portman ere gaurko egunez jaio zen. Aktore israeldar estatu batuarra da Portman, Oscar saria jaso zuen Black Swan filmean egindako lanarengatik, baina askok Star Wars edo Thor sagetan egindako paperengatik ezagutuko dute. Edo V de Vendetta pelikularengatik. Bai. Baina gure deia ez altzen bidaiatzea. Bai, venga, esan. Nora jo nahi ez duzuk? New Yorkeko Madison Square Gardenera, joan egin nuke. New York Knicksen saskibaloi partida bat ikustea? Ez, kontzertu batea. Baina horretarako New Yorkea bidaiatzaz gain, denboran atzea bidaiatu behar dut, justu 1972 urte hartako ekainaren 9-an, hau da, gaurko egunez 1972an, Elvis Presley 4 kontzertu eskaini zituen New Yorken. Eta George Harrison, John Lennon, David Bowie, Bob Dylan, edo Art Garfunkel izan zirenan. Ikuste bezamo zen. Well, that's all right, Mama. That's all right with you. That's all right, Mama. You stay where you do. That's all right. That's all right.
Aizu, denboran atzera egin badezakegu, nik ere horixe egin nahi dut. Ara bestia, tazuk nora jo nahi duzu. Iñakiri deia kopiatuko diot. Nik ere New Yorkera, eta beste urte batera. Baina nik Carnegie Hallera 1972. Zure bai Elvisen kontzertu bat ikusi nahi duzu? Ez. Enaiz izan inoiz oso Elvis zalea. Baina gaurko egunez, 1972an Tony Bennetek bere kontzertu historikoa eskaini zuen New Yorken, eta nik hori ikusi nahi dut. I'm starving. She loves the theater, but she never comes late. I never bother with people that I hate. That's why this chick is a tramp. She doesn't like crap games with barons and earls. I won't go to Harlem in diamonds and pearls. Amaia, zuk ez diguzu esan nora bilatu nahi dezun? Nik 2008ra. Bueno ez, aurrera xio. Pau Donés oraindik bizirik dagoen urte batera. Gaur urte bete abeslaria hiltzela, minbiziaren ondorioz hiltzen 53 urte zituela. Ai... Misteriosamente hoy no echo de menos misteriosamente hoy a nadie espero misteriosamente hoy todo está en calma misteriosamente. Pau Donés Kataluniako abeslaria eta gitarjotzailea izan zen. Jarabe de Palo talde arrakastatsuan ibilitakoa. La Flaca izan zen taldearen lehen diskoa 1986an. Eta gero eratorri ziren Depende edo Bonito lanak besteak beste. Haien bestetan abestu ditugun abestiak. 2008ko irailean Eso que tú me das dokumentala estrenatu zuten. Hil baino 2 astelehenago Jordi Ebolek egin zion elkarrizketan oinarritua. Eso que tú me das es mucho más de lo que pido. Todo lo que me das es lo que ahora necesito. Eso que tú me das no creo lo tenga merecido. Pau Donesek zioen bizitzea premiazkoa zela, eta hori egingo dugu gaur gurean. Bizi eta disfrutatu. Eta musikari esker asteazkenero bezala, gaur Arimataleko Paule Bilbao izango dugu gurean. Duela gutxi aurkeztu zuen taldeak bilustasunez jantzita diskoa. Eta Tesandonei aktorea bere abesti kutxunak zein diren kontatzera dator. Eta kanpotearrak tartean turismoa izango dugu izpide. Turismoa eta hiri ereduak pandemian izango da gaurko gaia. Bizilagun elkartarekin ere hitz egiteko aukera izango dugu. Asteko prest gaude, ezta? Bai. Nik esango nuke baietz kafetegia betetzen ari da. Entzuten dituzue koiarak? Bai. Ekainak 9 ditu. Hau, bigarren kafea da, eta asteazkena da. Zuekin, Iñaki Lasa etura. Atxaldeon. Eta Riñaren beste aldean, Amaia Arrasene egiluz. Kaixo, kaixo. Eta ni Goiuri Zeizarandia naiz.
periferia brillante de una galaxia mediana en medio de un mar oscuro donde flota nuestro mundo y tú que vienes a rondarme como los 9 planetas. Parece que cuando bailas llueven miles de cometas. Eta gero Mexikotik bronka botatzen didate beraz, bigarren kafeak 250 ditu, eta arratsaldeak 4:11. Orain bai, maite duten tartearekin has gaitezke. Arrímate aquí, magia negra entre tus manos. Zer da hau, Iñaki Lasetura? Ba, hau bai dela bideiatzea. Epa. Da bideiatzea aurreko ostiralera. Zer dan hau, ba, besti hau da Tuki vienes a rondarme, Maria Arnal eta Marcel Bagues taldekoa, edo pikotea. Eta ostiralen eman zuten sekulako kontzertu puxka bat Victoria Eugenia Donostin. Eta nik esaten dut izan zela kontzertu puxka bat, baina galdetu ara juntzian mundu guztiari, eta konbentzituta nago denok esango dutela kontzertu puxkat izan zela. Ikusi ditut zure txioak bai. Txio A. Bueno, baina askotan bertxiotu zaituzten txioak. Me gusta emate ziote, baina... Mira, maite dut emate ziote. Arrímate aquí, en los aposentos del universo estás tú. Eta zuk, Amaia? Ba... Zer galdera graziosoa, Zer maite duzu, Amai? Ez, a ber, nik maite dut... A ber, askotan gertatzen zaidan gauza bat, dela... ba, ez dakit nire inguruan... norbait ezagutzen duten pertsonen artean, ni sartzen naiz batean zirkulo horretan, eta hitz egiten dute asko ba, ezagutzen duten pertsona horren inguruan. Eta nik ezagutu gabe, iruditzen zait nik ere ezagutzen dudala. Eta pertsona hori. Bai, bigarren kafean asko gertatzen zait. Baina asko, eguneroia. Egia da, errudun. Bai. Eta kuriosoa da, eta pila bat gustatzen zait. Egia da gustatuko litzaidakela ere ezagutzea, benetan nik aurrez aurre, baina bueno, ez da kasua eta ez zait importa. Ze niretzat benetan nik uste dut ezagutzen ditudala pertsonaiek. Eta horietako bat, adibidez, bada Iker Lauroa. Eta ze adibidez bigarren kafeko egunean behineko taldean ere badago, baditugula eremu batzuk, nun ematen duen benetan ezagutzen gala, baina ez. Eta hori, maite dut, jendea ez ezagutzea. Ze kasualidadea, Iker Lauroa aipatu duzu, eta nahi gabe, bapatean, udaberria entzuten hasi gara. Oi? Dago, zulertzeko behar den iztegia. Non duzu eraikitako ametsak botatzeko. Hor bakizu arrisku bat dakazula, ez? Egun baten ezagutuko duzu, eta hasiko zabakin hitz egiten, betirik ezagutuko zenun bezala. Ez. Gero lako kasutan usteneko ondo jokatzen detela oso modu, ez dakit, esan profesional. Baliteke. Aitzakiari ez zura dario, gezurra da. Ai, emaz. Bueno, ba, jaio. Saioakin hasiko gea? Bai. Ez? Ai, nire maite duta. Venga, Goiuri. Bueno, venga, vale. Venga, zein da zure maite duta, Goiuri? Izaroren abesti bat. Eta ni itzali nahian urbasoaz, zu berriz kea ikusita bazoa. Ba, nire maite duta da... Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Jo, Goiuri. Ba, nik... Ez que
ez daukat astirik zuen tontakerietarako, zenik kanpotiarrak tartean murgildu nahi dut buru belarri, eta ikusi dut irati Trantxo Txandorena eta Ane Elizegi Agirre prest daudela, beraz, zuzenean beraiak agurtuko ditut, zuek oso gaizki portatzen aizate. Kaixo irati eta kaixo Ane, ea ondo entzuten zaituztegun. Aber, itzein? Kaixo. Epa! Bai. Bueno, gaurko gaia sarreran aipatu dugu. Turismoaren inguruan arituko gara gaur. Gai potoloa da, beraz, zuek esan nondik abiatuko garen? Sigaitezken pixka komentatzen, orain dela ja batzuk uste, Push dokumentala komentatu genuen. Push dokumentala, aipatu behar du, dala irigintzari, funts butrei buruzko dokumentala, eta ez superheroien pelikula. Komentatu genuen, hemen batzuk nahaztu ziala, baino argitzearen. Bai, push dokumentala zaritu ginen hemen, bai. Bai, eta itzen genuen funts hauek ez iriaren eredura aldatzen edo iriaren dinamikak aldatzen dituzten. Eta orduan gaur, itzengo dugu iriaren dinamikak asko aldatzen ditu, beste, ez dakit fenomeno deitu, baina bai, beste arrazi batetaz, eta da turismoa. Gainera pixkat pandemian, ikusi genuen, nola turismoa gelditu zen, nola, gainera egun batetik bestera. Bai. Eta berriz hasi da. Bai, eta gainera elgarrezkat asko eduki genitun, horren inguruan, eske ondo, iritik zoaz eta ez daude turistak. Eta horrek ez posa nahi, eta mendikan ez gaude turisten aurka denak ea turistak, eta baina bai pixka bat hausnartzaren, bai hausnartu nahiko genukena da, honek zer eragin dauzkan, eta eta ea pentsatu itzakegu beste mota batzuk, ez? Orduan, betire erreflexiotik eta ez inor kulpabilizatzen noski. Bazpare. Eta orduan, barain hasi gara berriz ere, ez? Normaltasun berri honetan edo, mugak iriki dira, gehiago mugitu daitezke, txertoak, eta lehenengo gauza hasi pentsatzen ari gerana da, noragoa zen, ez? Berriz ere turismoa irakarri behar dugu, turismoa. Eta orduan ez dakit oso ondo, geldiune honek eta pentsatzen honek, turismoak zer egin daukan gure egunerokoan, benetan gero praktikan jartzen ari geran. Orduan, hori aprobetxatuz ere, eta orain uda datorrela eta horri ere buelta bat eman egin nion. Eta gainera justo, ekainaren 2an, izan da jasangarritasuna eta etika turismo arduratsuaren munduko eguna. Eta orduan, horren inguruan ere guzti hori aprobetxatuz, pixka bat, hori ez, turismoan edo gaur egun turismoan nola ulertzen dugun, eta zergatik ulertzen dugun bezala, ez? Eta zergatik ematen diogu garrantzia gure bizitzetan, eta batez ere zer eragina dauka modu honetara ulertzeak, horren inguruan hausnartuko dugu. Egia dare bai askotan ulertzen dugula gainera, ez? Hori hemen ez da gertatzen, Mediterraneoan gertatzen da, ez? Edo beste lekuetan gertatzen da. Baina Euskal Herrian gero eta garrantzi handiago dauka, gero eta ekimen gehiago daude hori sustatze aldera, garrantzi handiago dauka ere bai ekonomikoki, eta batez ere gure egunerokoan gero eta presentuago dago. Orduan, bada ere hemen gertatzen ari den gauza bat, eta hemendik hitz egingo dugu pixka bat. Perfecto. Oso gai interesgarria da, azte honetan ikusi ditugu, ez dakit, hainbat edabideetan guztion agotan egon da, Gasteizen baita etxebizitza turistikoen legearekin gertatuko den, Donostian ikusi genuen aldaketak egon zirela duela pare bat hilabete, beraz, gaia mamitsua da. Zuen ahotan duzen mikrofono. Bai, hori da. Azkenen, pixkat iratik komentatzezun gu gaudela antxia horrekin ez, bidaiatzeko berriro, baina ez hori bakarrik. Pixkat ikusi dauna da, hirien politiketan, mandan geldialdi honen ondoren ez dala ia aprobetxatzen ari egoera pixkat buelta bat emateko eta gauzak beste alde batera planteatzeko ez.
Baina, pixkat, asteagatik komentatzen nola hasi dan turismoarena, seguri iruditzen zaigu turismoarena oso barrun, oso gure adenen sartuta bezala daukagu ez, eta zerbait oso espontaneoa eta normaltzat ematen duguna bezala da, baina azkenen komentatzea eraikuntza kultural bat dela turismoa. Asmakuntza moderno bat, ez? Eta naizta 21. Menden ikusten duen zerbait oso generalizatu eta oso normalizatua bezala, ez dela gizakiaren betiko jarduera bat eta berezkoa daukaguna, ez? Baizik eta asmakuntza bat, pixkat masa isialdiarekin lotutakoa, oain denokoaz bidaieta eta zein ez dijoa oporreta, eta gainea daukagu oporreta juteaz gain konpartitzeko, ez, behar hau. Baina pixkat, lotzen da turismoaren sorrera bere hizkuntzarekin. Iraultza liberala eta industria iraultzan, eta gutxi gora bera kokatzen da 18. Mendean Britainia Handian. Eta garai hauetan, bidaiatzeko arrazoi berrik agertu zian, eta bidaiariaren zentzua aldatu zen pixkat, eta bere profilare baita. Eta bihurtu zen nolabait besteengandik bereizteko estatu soziala ematezun zerbait bezala, ez? Eta, jendeak hori erabiltzezun, azkenen arrakastatxua izateko kodigo desberdinak egondia kultura desberdinetan eta garai desberdinetan, eta gaur egun hori da, gaur egun, 18. Menden hori hasizan izaten kodigoetako bat, eta gaur egun izugarri normalizatu da, eta denok iten dugun, denok ez, gero komentatuko dugu, denok ere ezin dugula bidaiatu ez, eta hor ere ze bereizketa ematen dian. Orduan, azkenen turismo sektorearen lehiakortasunak pixkat komentatu nahi genuen aprobetxatzen ditula lurralde batek dauzkan berezko baliabideak, baliabide kulturalak, eta baldintza sozioekonomikok baita. Eta pixkat eraginkorren, nolabait gaur egungo masako turismo honek hauek aprobetxatu eta abusatu bezala egiten dula, ez? Eta produktu bat sortzen dula askotan, hiri eta lurralde hauetaz, eta sortzen dula pixkat kontsumorako beste edozein elementu produktu balitz bezala ez, hiriak eta lurraldeak kontsumitzeko era hau, gaur egungo turismoak. Eta ontara pixkan nola iritsi gehan, lehen mundu gerran amaituta gero, ekonomian azkunde beten, lehenengo aldiz azalduzian oporraldi ordainduaren aldeko bilkura intzan, eta pixkat hori izan zan abia puntua ez, lehenago opor ordaindurik gabe, gizartearen oso elite txiki bat egun altzun oporretan. Eta bigarren mundu gerra amaituta, kontsumo gizartea gaien duzenen, masa kontsumoaren aurrera peneten gabeakin batera, pixkat mendebaldeko gizarte kapitalista zoragarri hontan murgildu ginen, eta honeaino iritsi geha ez, eta orduan, oporrak oinarrizko premia bezala bihurtu dira ez, eta batez ere 30 urte milagro espainol edo deitza zitzaion hortan adibidez, ematez, turismoa, mirari bat bezala zan, eta ematezuntzala la gallina de los huevos de oro esatean abezela ez, beti dirua sortu, eta bukaerarik ez zeukan azkunde bat bezala. Eta oso interesgarria da, 2007an finantzia krisia gertatu zanen, nola turismoak pixkat adreiuak ekarrizun krisia kontrarestatzen lagundu duen. Eta krisi garaitan ematen duen bezala, turismoak bere inbarko lukela, pixkat hori jendeak dirurik ez daukalako, eta aldiz honei buelta eman zitzaiola, eta 2007 urten 2% azkundea ontzala turismoan, eta orduztikan 2018 4%, azala urtero, eta hainbat enpresa eta ekonomia esango dukakotxen artean kolaboratiboa oko enpresek eta sustatu dutela hori baita, eta azkenen bihurtu dela turismoa prekarizazioaren gurpil bat, eta hiriak tematizatu dituna, eta kontsumorako azkar kontsumitzeko elementu bihurtu dituna, ez? Osea, lekuak eta bisitako... Ez azkenen deno etortzaizku burura, Donostiko Alde Zaharra edo Parte Zaharra edo beste leku batzuk ez, nola aldatu diren azkeneko urtauetan, aipatzen dezun turismo horren eraginez. Azkenen bihurtu ditu hiriak eta gune hauek kapitalismoaren arrakasta, baino hori ez, era atsegin eta erakargarri baten,
kapitalismoaren logika ekonomiko, sozial eta kultural eta ekartzeko modu bat izan da, osea, eta dena daukazu kontsumitzeko prest, eta daukazu ja ze lekutara jun behar dezun, eta zer rutara in behar dezun, eta ematen du jarraitu behar dezula, bai. Eta komentatzen genuen justo hori, ez? Gainera, nola, hau ere dan, gure azkenen ez desiotatik edo plazerretatik nola aldatzen direnez, eta kasi kurso guztia ez pentsatzen nora noan oporretara, ez? Bueno, badala ere bai, hori ez, azkenean gure, ez dakit, beharrak eta kakotxen arte jarriko behar hori ez, asetu beharra dago ez, ez oporretara jun behar naiz, eta hor, bueno, nola azkenean konsumotik da, noski ez, baina nola jokatzen duen, azkenean ez, emozioekin edo esperientziekin edo bizitza, ez dakit, olako ez, osotasunean bizitze horrekin, ez? Bai, eta ingo dituzun oporren proiekzioakin gainea bitarten zaude hortan murgilduta, eta hori da, esango dugu, erreminta bate baita, guaingoa eta ez konturatzeko hainbeste ez daude ja pentsatzen oporroietan eta guain inbertituko, guain egiten dezun dirua da ordun gastatzeko eta pixkat dena, ateratzea denak horren estampida. Eta ere bada ez pixka bat nora joan, ez? Ez da bakarrikan joatea, orain ematen du, segun eta ze lekura edo atzerrira ez bazoaz, zera oporretara jun bezala, edo pertsona batzuekin hitz egitekoan behintzat ez, status bat edo maila bat badago ere, ja, bakarrikan oporretara jotea kanpora, baizik eta kanpora, baina nunbait exotikora edo zerbait bezala. Eta horrek ekartze ditu pixkatan englen komentatu duna, ez? Hau, ez da neutroa noskizetz, eta nork bidaiatzen duen ere, bada oso adirazgarri, ez? Badare bai isla da, bai noski klase marka bat, guztiz, eta baitare generoa. Zergatik alde batetik, mugimendu askatasuna suposatzen da, ez, daukagula, eta orduan turismoak hori albediatzen dula. Badakigu gero, mugimendu askatasuna bagian turismoantzako, ez, edo dirua dutenentzako baietz, baina beste askorentzako ez dela reala. Eta ikusten badego adibidez, Espainiako estatuan nundikan, ez, dagon turismoa edo ze jatorrikoa den, Asia-Afrikakoak 6% ere ez dira iristen. Hor argi dagona da, nundik, azkenan nor bidaiatu ezake, ez? Dirua daukanak, ez? Eta, baina hortaz aparte, ez bakarrik lekuagatik, baizik eta baitare gizarte desberdinetan ere, adibidez hemen, 40% ezin du aste bat oporretara joan. Orduan, argi gelditzen da, lehen nire komentatzen genuen, haine turismoak ere, ez, prekaritatea hau sustatzen du, beraz. Turismoan lan egiten duten asko, gero ezin dute beraiek eraberean, ez, oporretara joan. Eta bestaldere bai, daukagu genero sesgoa ere bai. Alde batetik, askotan hitz egin dugu programan, ez, nola pobrezia ere, ez, feminizatuta dagon, eta pobreziaren feminizazio ere badagon, baina gero baita ere, oso lotuta dago, eta gero ora hitz egin dugu, baina hirietan sortzen diren dinamika horietan ere bai, adibidez, segurtasunarekin. Alde batetik bai, hirietan, ez, gero eta esan dugun bezala, alde zaharra edo hilago gelditzen delako, eta gero ipatuko dugu, baina baita ere, bidaiatzeko garaian, argi dago, desgraziz ez, emakumeak eta gizonak ere ez dagula berdin bidaiatzen. Orduan, turismoa norentzako, eta orduan hemen bai ikusten da jatorria, klasea, generoa, guzti horrek ere izugarrizko eragina daukala eta mugak ezartzen ditula, ez? Orduan, eta pixka bat komentatu dugu eta atera da, ez, hirian sortzen direla honen inguruan dinamika desberdinak, baina horretarako bizilagunekin plataformako ilar gonbidatu dugu. Eta uste beste aldean dagoela, dagoeneko. Mira, primeran. Arratsaldeon, Ilar? Arratsaldeon. Perfecto. Ongietorri bigarren kafera eta gure laborategira telefono bidez bada ere. Bai, eskerrik asko zuei ere gonbidapenaren gatik. Bai. Esan irati esan. Ez, lehenengo jakin egonun, pixkat bizilagunekin, ez, plataformak, da, ez, Donostiarrek osatutako plataforma bat, eta hirian indarrean dagoen, pixkat turismo ereduarekin, kezkatuta zaudeten edo pertsonek osatzen dezuela, eta pixkat ze helbururekin sortu da plataforma.
Plataformak sortu genuen orain dela 4 urte inguru, hori egin ziren turismoaren inguruko topaketa batzuk Donostin, eta hortikan sortu zen. Ikusten genuelako kezka bat turismoak nola egiten zuen hirian. Kenean hor bai daude lan prekaria ekartzen duelako, etxe bizitzaren garestitzea, hotelak eraiki jarraitzen dute, hortikan ikusita, ikusi genuen beharra plataforma bat sortzeko. Bai, eta pixkat ere zuek hausnarketa hau, bultzatzeko, eta bueno, gero komentatuko dugun, inkluso alternatibak, edo beste proposamen batzuk, eta turismo desazkundea, eta bueno, hainbat, ba hori, bueno, beste modu batera pentsatzea, turismoak zera egin daukan. Bueno, webor... Bai. Arkatu, Eiar? Ez. Bale, ez genekin galdu gin. Bai, bueno, pixka bat agian hitz egiteko, eta ikusteko zergatikan, turismoak kezkatzen duen, zue jaso dituzue, nahi duenak agian jarrizakegu web horri aldea, zen bertan oso argi daukazue, azalduta da bizilagunekin.eus, okerrezpanago. Baina bertan daukazue jasota, hainbat gauza, esaten direna turismoaren inguruan, eta zuek pixka bat, bueno, buelta bat ematen diozuen, adibidez. Eta denen artean, pixka bat horren inguruan itzin dezakegun adibidez, zuek aipatzen duzu, ez zaudetela turisten aurka, baina herritarrengan dauzkan eraginak kezkagarriak direla, eta zu zera aipatu duzu alde batetik nola prekaritatea sustatzen duen, ez? Bai, azkenan dira hori, askotan bai hori, esaten digute hori antiturista gerala, ez dakitzero, eta hori bai pasatzekoa Katalunian eta orain dela pare bat urtere bai, eta gukatzen gerala turisten aurkatze. Bizitzan beti denok izango gara noiz bai turista. Enean ikuna da, lehentasuna jarri bar direla herritarrengan eta ez kanpotik turismoa egitera datorrenarengan. Azkenan hori nik egunerokoan ere Donostin ikusten da. Donostin Baldezarreko bizilagunek ia zailtasuna dituzte erosketak egiteko, ze bertako dendak izten dijoazte, erikitzen diren negozio gehiena dira tabernak edo turistei begirako dendak, eta adibidez oso Donostin ematen dena da kale garbiketarena. Azkenean, atezkarra gros erdigunea, egunero ikusten ditugu garbitzen dituztela, baina zozoaz intzaurrondo altza batera, eta igual, aztean behin pasatzen dira garbitzera autoa. Eta hor ere ikusten da, hiriaren barruan ere zezonak dauden turistei begira eta zintzuk ez. Azkenean lortzen duna da, gentrifikazio prozesu honekin, ez bakarrikan bertako bizilagunak ateratzen direla eta gainera ematen dula hirien baliabideak ere dijoaztela ez herritarren mesedetan, baizik eta turista hoiek asetzera, ez? Bai, hori da. Azkenean hori ikusten da ere alokairuetan eta ere ikusten da alokairuan ere ikusten da, Donostin etxe bizitzak 1.000 eurotik gora alokairuak, ezkenak kaltzen guruan 750 eurotik gora, baina hori ere ikusten da. Bai. Etxe bizitza lortzeko. Bai, eta guzti horrekin erlazionatuta ere zeon, eta hori programan askotan itzen dugunez, azkenean zaintzak guztiz kanpoan gelitzen dira, ez? Hau da, ez dago, ez, herritarren beharrak, eta ez bakarrik beharrak, baizik eta herritarren erlazioak, ez, bizilagunen artean sortzen diren dinamikak, inkluso, zuk lehen komentatzen zenun nahiar, nola dendak ere, ez, badiren gure eguneroko espazio eta bizilagunen artean sortzeko, hori ez, erlazioak, eta, bueno, gure eguneroko sozializazio puntu garrantzizkoa dira gura auzoak, ez, eta nola guztiz hori galtzen den, eta azkenean, bizitzarik gabeko, ez, eguneroko bizitza hori gabeko espazio bihurtzen diren, eta horrek, bueno, hainbat eragin dauzka, ez, hori balde batetik, badaukagu sensazio ere bai, bueno, hori, azkenen pixkat eskaparate moduan, ez bizitza edo biziak dauden kaleak.
Bai, hori da. Azkenean galtzen dutena da bizitza. Osea, hor bai guk puntuetako bat jartzen genuena zen ere bai hori. Azkenean auto bizitza bultzatu behar dela. Osea, betidanik auzoetan bizitza egon dira aurra jolasten duten egon daitezen, eta azkenean hori aldatzen dijoa, bai gentrifikazioaren ondorez, bai turistifikazioaren ondorez, eta azkenean bihurtzen dira turistei begirako guneak. Aldaketa hori ematen da. Bai. Eta argita garbi adibidez bai aldezarreko jendak eta gorrotzekoak ere bai horrekin. Eta aldezarreko bizilagun bat ikustea askotan suertea dela, bai. Eta gero nola daukan eragina hiri guztian zehar, ez bakarrik zentroan, baizik eta zulen komentatzen zenun bezala, horrek, bai politika publikoen aldetik edo baliabideen aldetik, baina baita etxe bizitzan inguruan eta dauka eragina ere hain turistikoak ez diren auzoietan, ez? Orduan, ematen dula batzutan eragina bakarrik dela leku esparru mugatu batzutan, baina benetan denora, eta ez bakarrik hiri hortan, adibidez Donosti hitz egiten ari da, baina Donostin inguruko, ez, herri eta hirietan ere horrek eragina badaukala. Horra, eragina adibidez badauka Donosti den inguruko herri gehienetan, osea, populazioa igo da, baina igo da populazioa Donostiko jendea bertara bizitzera jundela, ez daukatelako, osea, daukaten soldatarekin ez daukatelako Donostin bizitzeko behar duten dirua. Eta hori, da, Zapagan, Hernanin, Pasaian, azkenan baina baritzen dela, jentak kanporaka dijoala bizitzera. Bai. Eta pixkatagian, web horri aldean ere bai, komentatzen dituzu hainbat proposamen. Ez, turismoaren desazkunderantz edo, dituzue proposamenak, eta behar bada, interesgarri izan diteke ere, ikusta, hau da arazoa, baina hemendikan nola eman dizaioke gu buelta. Batez ere, oain, pandemiarekin izugarrizko aukera egondalako, zerotik berriro turismo hasi da nontan, pixkat sistema edo aldatzeko edo turismo eredua edo ez igual aldatzeko baino, zuk esango duzu murrizteko edo, eta aldiz ez dakit ikusten ari geran hau benetan gertatu dela, beraz, zuen proposamenak nolabait eratzen dian eta entzuten zaituzten. Bai, guk uste gure, guk bai egin genuen hausnarketa bat, pandemia hasi eta ondoren, eta ikusten genuen hori, egin behar denituzta, orain zegoela aukera, gaur egun zegoen turismo industria edo turismo politika hori bolita bat emateko azkenan ere bai, guk ikusten duguna da, desazkunde turistiko bat eman behar dela, ja, ez dela gehiago hasi behar, baizik eta gutxitzen behar dela. Eta hor gu bai jartzen genituen adibide moduan, pisu turistikoa itopea jartzarena, hotel gehiago ez irikitzarena, hor ere bai, autobizitza bultzatzeko eta baliabide gehiago jartzeko autotarrei, azkenan bai ikusten denuen, azkenan ere bai, buelta bat eman behar zitzaiola eta aukera geneukala buelta hori emateko. Baina ikusten ari gera azkenean, pandemia honek erakutsi diguna da, gaur egungo turismoak ez duela, krisian egon dela turismoa, gaur egutza azkenean ez dutelako bidaiatu, ez dutelako mugitu, baina jarraitzen dute bultzatzen alde horretatik ere bai, turismoa egin behar dela, azkenean Donostin bai ikusten da, monokultibo bat bilakatu dutela turismoa eta zentratzen direla bakarrik turismoan. Eta gaur egun oraindik urtebete eta gero jendeak ertean jarraitzen du turismoarekin lotutako lanetan dabiltzanak. Azkenean bai, monokultibo hori aldatzarena eta esparru gehiagotara iriki daitekela ere bai. Eta dibertsifikazioa ez, eta azkenen herriak hori ez, dibertsuak direla eta beste hainbat ekimen eta elkarte eta bizitza ez, eduki dezatela. Bai, hori da. Mila esker, Iar. Honekin uste dut, gaurkoz, askoz eta askoz gehiago itzen genezaken, ez? Turismo bezalako gai baten inguruan, eta hainbat, turismoen inguruan ere bai ez, hainbat olako ekimen sortzen ari da, eta hoien inguruan ere hainbat hausnarketa egin genitzaken, ez? Zuek ere horren inguruan lanean ari zerate, eta hainbat komunikatu eta plataformetan parte hartzen duzue? Bai, hori da, bai. Bai, gaude, azkenean gaude, bai hori, Anton Begi
berdea hola txapitazan plataformaren barruan, gero ongera ere bai ondalearekin eta etorri daitezkenekin ere horregongo gera. Ba, jarri dugu hemen webgunea, kuskuxeatu. Goi esango diogu gure entzulei, ze ekimen oso interesgarriak planteatzen dituzte, 16 proposamen horiek ere, bertan denetarik dago, aipatu dugun auzo bizitza edo hizkuntza politiken ingurukoak. Beraz, kuskuxeatu eta egin dezagun denok auzolana hau, ez dakit, turismo eredu jasangarri baterago joateko. Hane iratizuek ere agurtu hartzaituztegu. Lehenengo hiritarrentzako eta ondoren turistentzako da niri eredu baten alde. Vale, ba. Eta helduko dugu ondalearen gaiari beste batean. Bai. Guk aurrera jarraitu behar dugu musikaz betetako saioa daukaguta. Keep calm and bigarren kafea. Zer daukagu orain gazteek? Amaia, Iñaki. Ba, musika, podcasta. Musika podcasta. Musika podcasta, Tesa Andone. Jesus Andonegirekin. Guazen Tesa Andonegiren proposamenak entzutera. Bai. Gaurko doinitetik aratago saioan, Tesa Andonegi gonbidatu dugu, ongi etorri Tesa. Eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Tesa, ezagutzen zaitugu, telebistan ibilizarelako, aktore lanetan, antzerkian ere makina bat aldiz ibilizara. Bai. Irratian ere ibilitakoa zara? Bai, irrati honetan, hain zuzen ere. Honetan ere, orduan begira. Eta ibiltzeko asma daukatu da hontan ere bai, berriro. Hor argi dago, ez dezula problemik edukiko, mikrofono aurrean hitzaiteko lotxarik ez, eta... Ez lotxarik ez, gainera badago zerbait, badauka zerbait, masturbatorio da norberaren ahotsa entzutean, edo, niri gertatzen zaitu dintzat. Ba, ez, gainera, hemen hori, agian entzula izakitez, baina gu mikrofonoan hitzaiten goben bitarten, gu kaskoa jarrita, eta gure ahotsa besterik ez entzuten, da oso... Masturbatorio, esan dizut. Bai. Eta, Tesa, kostatu zaizu galdera, ni beti galdera hau egiten dut, entzulek badakite, kostatu zaizu bosta beste hauek aukeratzea? Bai, esan izan bezala asko pentsatu gabe aukeratu nituen. Pentsatzen hasita ez duke sekula aukeratuko edo erabakiko, orduan behintzat aukeratu ditut justifikatu ditzakedan bost. Esango genuke, justifikatu edo arrazoi batengatik aukeratu ditut. Bai. Ez oso trascendentea, ere. Introdukzioko abesti hau nik aukeratu ez da zuk aukeratutakoa, Sex on Fire deitzen da, masturbaturia esan dezu, eta gero jungo gara entzuten, baina sexua itza bosta ezitikan bitan titulan hartu dezu, ez dakit kasualitatea den, edo hortik jota zerbaitegatik entzen, baina niri harreta ditu dit bintzat. Bai, ja, ez naiz fijatu, subkonsientea badakizun. Bai. Nahi badezu pasako gara lehenengoa entzutera. Bai. Ez dakit, aurkeztu nahi duzun aurretikan, edo entzulak entzungo duen? Nahi duzun bezala, esango dizut zergatik. Bai. Iritze zait, denbora da, ez da, dengoren. Hori da, denbora. Azteko, ni Donostiarra naiz ere, Oiartzunen bizi naiz, aspaldi. Nire semeak Oiartzarrak dira. Eta bengo hau ere, adina pixkat zarragoa da, baina antzekoa da. Eta, iritze zait, daukala puntu alde batetik sexia kantuak, hautsak eta estiloak eta, gero dauka nostalgia puntu bat ere ez, eta gazteek, konturatzen naiz nire semeek ere ze zaila daukaten etorkizuna edo nola bait, eta oraina ez pandemiaren kontuanekin. Eta hori, iruditzen zait oso xamurra, sexia izatez gain, eta polita doinua, horregatik aukeratuet. Entzun dezagun pixka bat. Guazen biloko este mundu batean inor gabe Txikitako momentu
Datuak oroitzapenen katiak heltzen naute Hauetik hemen gaude denbora geldi nahien lagunekin beste trago baten bilago Zaioka maila zaitzeko ondo gaudelako Herritik martxa mundua ezagutzeko Uzotik pikete lakoste edo rabla nik ez nekien nondik helduko zenion abestiari, eta ni etxean entzuten honean, zuk erabidetzen etorritzeten burura, xamurtasunaz, xamurra den, lasaia, gainera, askotan, haien aurreritzirik jota edo, rap, hip-hop estilauetan batzuten da oso zabarrak direla, eta hau da justu kontrakoa, goxotasun puntua dauka. Eta ez dizut, bere esemeak oiartzarrak izan dut, nire bertan bizita ikusten ditut paisaiak, ez? Osa, ikusten ditut parkea ipatzen duenean, ikusten dut zertaz ari dan, eta ez. Eta nola biziren gazteak oiartzunen, edo herritxike baten, ez? Azkenean ere badukatela bertatik ateratzeko gogoa, eta mundu ikusteko gogoa, eta ez daukatela batera erraza, ez, gaur egun. Eta hori, ezakit, negar egin, kantu hau entzuten dudanean. Edo irribarre egin. Edo irribarre, orduan interesgarria iritsi zait horregatik. Ia azkenen musika zerbait unibertsala da, eta entzun dezakegu Zelanda berriko zagizein artista, eta bere musikak ukitu iten gaitu, baina etxeko zerbait denen gertukoa ez duk izan dezunean, askoz erreixa, Zelanda berria aipatu eta aipatzagatik urrutina dagona, eta esmatu ezake gai unibertsal batekin, baina etxera basatoz, oi hartzunera, esaten parke hori etortzai burura, etortzen zaizkit nire SM alabe ukiditzezken kezkak, orain dikan eta gehiago ukitzaitu. Eta izaneteke iguala literaturan eta kulturako. Bai, artea hartarako da ez, trastenditzeko, edo nik ala ikusten dut behintzat ez. Eta trastenditzen ez duen arteak ez dit balio nire gehiagik. Askotan jendeak bere mobidez egiten du ez, bere kezkaz, eta baino oso personala egiten duenean eta interesatzen. Ez eta artistak egin behar duela trastenditzeko esfortzu hori, universalizatzeko edo esfortzu hori, nola baita. Kontatzen duena balio behar dio besteari ere. Zu artista izan da, heltzen diozu musikari eta beste esparruei ere, beste modu batean agian artista ez danak heltzen diona? Zerbait gehiago eskatu edo beste begirada bat eman? Ez dakit, baina behintzat konstienteki begiratzen diot arteari. Transcenditzeko bokazio hori eskatzen diot. Eta askotan batzutan ikusten dut antzerki obra bat edo pelikula bat, ez oso personala, eta dana da oso personala, baina historia oso konkretuegi bat kontatzen duena eta ez zait interesatzen hainbeste. Baina bai, baloratzen dut artista batek egiten duenean esfortzu hori, ez? Denei iristarazteko esan nahi duena, ez? Edo bizi duena. Azkenean, gure bizitzak ez dira indesberdinak. Bai, gertatzen zaizkigu gauza desberdinak, baina sentimenduak eta oso antzekoak dira, ez? Beldurrak oso antzekoak dira, desioak edo ametsak ere antzekoak dira, ez? Bera, kasualia da, eta zu oso ondo netaz hitz egiten, baina esan ditzun bosta ezetatikan, ezagutzen ez nuen bakarra zan, etxetik gertuena daukaguna. Hauxe ez duen ezagutzen, bengo ez duen ezagutzen, eta, sorpresa atsegina izan da. Bai, bani kasualitatez dakin non topatuko nuen Twitterren, edo, alaka bat, ez dakit, baina bai. Bai, gaur egun musika edo non topatu daiteke, ez izan daiteke Twitterren, ez dakiz norbaite jarri duen bideo baten, edo... Bai, informazio iturri asko dauzkago, ez? Eta ez dakit, hau non dikatera nuen. Ze YouTubeen ez naiz, hola sartzen den aloloko. Edo, behar bada izan zen Spotify den olako baina bai, harritu ninduen. Eta gero badago beste bat ere, hori famatuago eginda edo, nola baita ezagunagoa, talde berdinekoa edo, eta hori bai da, sexia, baina ez zait etorriko izena. Zutik, uste dela, zutik, olako zerbait, ezakit. Ba, izan daiteke, konpratuko dugu segitun, izan daiteke, azkenen hau da... denbora ditzen zen, eta bai uste denbora diskokoa, edo, ez denbora diskokoa ez, baina berak bai atea ditula lau abestiko diskotxo bat atea du, eta hor badazka... Bai, pentsatzen dut autokoizpena... Iesi, orain dikazten, erekin, hemen hain ez ikusten, lau zaupada izeneko epe bat dauka. Beste talde batera, baina bere palo berdinekoa, laguna. Elkarrekin lan egin izan dute askotan. Bai. Dakizun nola esaten den hau, oaintxe bertan grabatzen ari garen bitartean ez gara gogoratzen, eta mikrofonotik kanpo, igarren momentun gogoratzen. Naiz saiatzen gogoratzen ez dudana, Torriko da, Luis Bait, etortzen bada. Hori da. Edo Spotifyek berriro jartzen didanean.
Bueno, ezakit, hau ez dituzte Spotifyn deskubritu zenun, horrendikan Spotify etzen existitzen, baina entzungo dugu tartetxo baten aukeratu ezun urrengo abestia, eta segituan kontatuko diogu entzulei, zergatik aukeratu ezun La Casa Azulen Revolución Sexual. Vale. Ez dakit revolución sexual, baina dantzaiteko gogoa desiente baten du. Bueno, pues, hori da, horregatik askoratu dut, ez? Alaitasuna importantea iritsi zait. Bai. Eta gero zata gehiago. Nahiko intolerantea bilakatzen ari naiz gauza tristeekin edo gauza deprimenteekin eta garaia ez dago gauza deprimenteak ez dago, nahikoa daukago erreixa da deprimentera jotzea 2008 izan denak bai esatizun nire tolerantzia geroz eta gutxiago da horren alde eta gero iritsi zait La Casa Azul hau da, katalanak dira. Bai. Eta Espainian ez da hain ezaguna, uste ez da hain ezaguna. Uste, justo, abesti hau eta sortu zutenean, hori uste, diskoare horrela ditzezala, eta horrek zutela boom bat bezala, baina... Bai, baina ez da oso ezaguna, eta iritsi zite egiten duten soinua, dala, oso kompetitiboa mundu mailan. Esan dezu bezala oso dantzagarria, eta dantza oso gauza. Ona da, bai, zarantza gabe. Bai, eta horregatik aukeratu dut, asko gustatzen zaidelako, bereziki kotxean nola. Jo, bida, hori ez da lehenengoa aipatzen duena, abesti hau, abesti hau da kotxean entzuteko marabillosoa. Bai. Jetxi ez, igo volumena, eta oiuk hasi total kotxean inorek ez entzuten, eta harriko nahi zola. Bai, hola noa, lotxagarriki horrela noa ni kotxean, askotan. Bueno, eskerrak bidatzen gaudenen atenton bar degula eta ezin degula on bidatzen beste pertsonei porque niri bi baino gehiagotan ikusiko zaten eta esango zuten ama tipo hau normala da baina legala da ez da horrela jotea bai baino gehiagotan galdetu diot nire buruari polizia batek ikusi ezkero horrela joan daiteke kotxean bai ez oraingoz bai ez eman ideiarik DGTri bazpare ez eman ideiarik bazpare ze eozin gauzarekin jarriko digute hala da bai, igual ez dakizen bat dezibilotik gora kantatzen baldin badegu kotxe barrun, 6 puntu eta... Bai, sartuta gauden eromen honetan horrek lekua dauka tranquilamente. Bai, zerbaitek. Sortu gauen hor lehen literatura ipatuet, novela baten olako zerbait distopi baten, oso ez da jarri behar 2006-euneko, 2025 lasai asko izan zitek. Bai, zezen bat gauza onartu ditugun, naiz eta distopiko izan, orain ja normaltzat jotzen ditugunak, eta hori oso kezkagarria iritsi zait. Bai, zenbat aldiz iragurrieten jendeari, Orwellek edo Huxleyk edo burualtxako balu, zesango luz hau ikusita. Eta irakurketa horiek egin ditugu, ez? 1984 edo irakurri dagunean edo ikusi dagunean, pensatu dugu zer omen, ez? Inoiz ez ginateke horrelako zerbaitera iritsiko. Eta iritsi gara, eta normaltzat ematen dugu. Eta hori da terriblea. Bai, laizter pasako gara beste abesti alai batera, baina zuke epatezunez alaitasuna eta intolerantzia hori tristurara edo, orduan, esan dezakegu, imaginatzen dezu triste zauden unetan musika jartzen dezunean, zela musika alaia jartzen duna, ez? Badaude batzuk eta horietako bat ni naiz, regodatzen garela tristura horretan eta musika areta tristago jartzen degula hor murgiltzeko, kasi txerritxo bat bezala horri biltzen denean lokatzetan, zu guzeret kontrakoa. Ez pensa, igual ez dut ezer jartzen eta jartzekotan, alde batetik ere tristura murgiltzea ez dago gaizki, ze, onartu behar dugu gaudela, ez? Triste gaudela edo pozi gaudela edo, konstiente gara, egoera horretaz, bai, aldarte horretaz edo. Eta ordu murgiltzea ez dago gaizki.
Ze, gainera, gure helburua baldin bada gainetik kentzea, ez? Aldarte hori. Claro. Lagungarria izan diteke, erabat murgiltzea, onartzea, tristenago. Bueno, bazen buruz hori ez. Botatzera, eta gero pasatzen da. Bueno, urrema bestirekin seguroz gara tristengo, Get Up, I Feel Like Being a Sex Machine, okeratu ezu, klasiko hutsu bat, James Brown, 1970 uste dela, bertxo asko daude, bai bereak, eta, bueno, nola, ez zinen aipatu ze bertxo nik hartu dut nire lizentzia. Sondo. Eta da, 1970 justo hori Sex Machine izeneko diskoan ateratzen bat, eta da luzena, 10 minutu eta piko ditu, eta ja sarrera bera, bertxo normalak edo irratirako bertxioak, gara jortzente zuten ez, irratirako 3 minutukoak, motzagoak, honelaka, 30, 40 segunduko sarrera bat, aurkezen dute, rockizar, bueno, rockizar bat bazen, blues edo soul edo, eta marabiat irute zait, pertsona bat hola aurkezte izutenean, joe. Nere kurrikuluma edo nere ja bizitzare egin du egin beharko guztia. Bueno, gero Bartzelan egontzan, oso interesgarria da James Brown. Eta artisten iluntasuna ere. Hori oso de bat interesgarria da. Aurkita influentzu horretaz, asko ditzen daiteke. Baina aurrera entzungo dugu Get Up, I Feel Like Being a Sex Machine. Ondo. The star of the show, hard-working Mr. Dynamite, James Brown! Well, look here. I like to get up and do my thing. Okay, well, let me kind of move these things around here, Let me get up and do my thing, you understand? Can I really get into it? Yeah. Can I get into the thing, really? Yeah. Like a sex machine? Yeah. Moving? Yeah. Doing it? Yeah. Can I get into it? Yeah. Can I get into all our things? Yeah. We're ready to get into it. Yeah. I'm gonna count it off, Jab. 1, 2, 3, 4. Get up. Get on up. Get up. Get on up. Get up. Get on up. Stay on the scene. Get on up. Like a sex machine. Get on up. Get up! Get on up! Get up! Get on up! Stay on the scene. Hortxe ipatzen izun sarrera mundial hori, gutatu zaizu. Zaila da ulertzen inglesa, nik inglesa ulertzen dut, baina hau... Eta, ez nola esaten zuen, do you wanna hear my thing? Hautsa arrastratu egiten du, hauskatu ez du... Hauskatu eta gero azentu hori ezakin nolungoa izango dan, baina... Memphis ezakin nolungoa dan, baina hori Memphiseko auzo marginal batena seguro. Seguro bai, hortik izango da. Ezakin nolungoa dan. Baina bai, ni pentsatu ez, entzuten dugun bitarten entzulari jungo naiz hori euskeratzen esaten dutena, hemen da gaur errokizar, eta esaten, bueno, ez jarraituko, ez dut asmatuko John Brownen ingelesa ondo, James Brownen hori da bakatu, ondo aipatzen. Eta, bueno, hori, kontatu zuk, zuri ez dut euskeratu behar, arduan kontatu lasai, zergatik abestia hau. Bueno, iritsi zait, berriro ere oso sexia kantua. Bai. Eta gero, ni naiz tabernariek gorroto duten bezero tipikoa. Betizkatzen dituna... Enaiz inoiz tabernaria izan, orduan ez da kasua. Bai, irribarre zabal batekin joten naiz. Eskatu ezak kantu bat, eta orduan hau da eskatu nezaken bat. Eta pentsatzen ari naiz tabernak benetan zabaltzen dituztenean hau eskatuko dutela. Ez pentsa mundu guztiare gustatzen zaionik, noski. Dantza egiteko estilo asko daude eta modu asko eta bla. Baina hau, uste terraietara iristen dela. Eta orduan mugitzen dizula zerbait barruan eta mugitzen zara horren erritmora edo. Eta asko gustatzen. Nik aipatzen duten batzutan, antzeko zer izaten dela badaude, dantza arautuak, salsa, edo, bueno, gero milaka variante dazkate, eta askatasun izugarri bate, baina... Eta divertigarriak ere izan daitezke dantza. Oso divertigarriak izan daitezke, baldin eta baldin badakizu dantzatzen, edo lotxa gutxi baldin bakazu, edo biak. Bai. Baina, hau da,
aske dantzatzeko mugitu, salto, astindu nahi dezun guztia egin. Hau da, hile luze bali magazu hile askatu eta mugitzeko abestietako bat. Hau, eta gero, beste bat eskatzen dut, urte batzuk ere baditu, Safrido Bongo Song dantzatzeko oso luzea baita ere. Eta astean ez bazea gimnasiara joan, horrek balio dizu. Konbalidatzen dizu gimnasia, aste osokoa. Segura besti horrekin bai gorrotatuko zizutela tabernariek, ontzan garai bat, bintzat, oain dela segite 20 bat urte, edo 15 bat urte, 20 esan, baina 15, harintzan ni kalkulo mentalak egiten, eta oso azkarra naiz kalkulo mentalekin, eta ni juergan aste nintzen nidan, 16, 15, eta bai, orduan pasai naiz, baina 15 bat urte edo pixa gutxigo, jartzen zutela taberna guztietan, eta tipiko hori tabernatik tabernara aldatzen zanean, eta abesti berdina dagoela, zoragarri, niretzat zoragarri. Iritsi zait, Bongo Song ere oso kantu, dantzagarri izaten, oso nahi iritsi zait. Eta mugitzen zaituela baita ere, beste leku batetik, ez? Agian hau zen, juergan elkarrekin ginala konturatu gabe, eta zukute zinen tabernala ni baino lehenago, iristen nintzenako justo tesak aukeratuta zela abesti hori. Igual, bai. Baina ez diate beti kaso egiten, tabernariek, hori ere esan beharra dago. Ez, irribarre batekin, eta bai, oaintxe, lasai. Hori da, oraintxe, eta zaizaude, eta jartzen, eta Juan Luis Guerra jartzei zute. Bai. Eta burure etorrizak lehenengoa. Antzeko parezido, bai. Bai, eta esatez, markatu, baina James Brown eskatu dizut. Bai. Ez da James Brown entzuko dugun urrengo musikaria, baina sekulako haut buska daukan musikari bada, eta aurratuko dizut, etzara izan lehenengoa, abesti hau, eta bertxio hau, aukeratu zuna, bertxio bada, entzungo dugu segituan, baina etzara izan lehenengoa, eta zerbait izango da jendeak errepikatzea abesti iguala, orduan entzungo dugu tartetxo bat, eta segitu nahi izango dugu entzulei za abesti den, dagoeneko ezagutzen ez badute. Bai. Jolene, oh, I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him even though you can. Jolene, Jolene. Nahi gabe harrapatu dugu abestiaren azken zatia, baina justo estribilloan harrapatu dugu, orduan gaitzer di. Bai, kantu honek konflikto ikaragarria sortzen dit. Alde batetik iritsi zait kantu ederra, Dolly Partonen originala, uste dut, berak kantatzen zuen bintzat. Eta bestalde, iritsi zait, kantu askok dauzkatet letra terribleak. Eta honek dauka berezik letra terriblea, ez? Emakume bat esaten ari zaio beste emakume bati, bere gizona pakean uzteko. Alegia, errua botatzen dio beste emakumeari, bere gizonak hauetan esnatu egiten dela bere izen esanez, Jolene esanez. Eta gainera esaten du, Jolene hain ederra denez, nahi duen gizona eduki dezakela, eta berak ezin duela, eta orduan uz dezala bere gizona pakean. Eta iritsi zait, dala, kantatzen duen emakume gaixoarentzat, duintasun eta maitasun propio falta bat ikaragarria. Eta aldi berean oso doinu polita da. Gehituta esaten duzu nahi ez, hasieran esaten du, erregukari naiz, mesedez, ez eraman nire gizona. Gizonak zer esanik ez balu bezala gainera. Bai, noski, eta gainera, ez eraman aldezulako. Aldezulako izan beste dozein, mesedez utzi nire gizona pakean. Eta gari baten, pentsaera, olakoa zan. Azkenean, emakumeen artean daukagun, eta gero eta sororitate handia daukagu gure artean, eta hori oso importantea da. Baina gari baten bai pentsatu izan dugu, eta oraindik ere pentsatzen dute batzuk edo joera hori daukagu. Beste emakume bat, bikotean sartzen bada, beste emakume horren erroa dela, ez? Eta ez gure gizonarena, zer gizonarena, edo... Hori da, jakin, agian Jolene honek etzekien, gizon hori... Aipatzen ez den gizon hau bikotekidea zuenik, edo eskonduta, edo
dana delakoa, baina hori. Eta orduan kantariak pentsatzen du errua Jolinena dela, eta Jolinek esan duzun bezala behar bada. Ez du gizona ezagutzen. Hori da. Eta egia esan, pasatzen da horrendik anolakoak, eta... Bai, errua batatzen diogula. Irrazionala da batzutan errua, baina... Baina emakumeon artean bereziki gertatu da hori. Eta hori da aldatu behar den zerbait. Azkenean bikotea da bikotea, eta bi persona daude hor, eta kanpotik norbaitek eragina baldin baduka bikotean, ez da hirugarren persona horren errua, baizik eta bestearena. Ez errua edo, gauzak gertatu egiten direla baitera, ez? Hori onartu egin behar da. Bueno, balio desatela bintzat horrelako letra eta duten abestiek, goaintxe egin dugun hori ez, aipatzeko, zuzen zu pixkat eukidezula zalantzatxo bat, baina irakurreta bat egiteko. Bai, kontraesankorra da, ez, sentitzen dudana. Pentsatu nahi dut, jende gehienak egingo duela guk egin dugun reflexioa, baina askok ere, hasieran hartuko zuten natural bezala, ez? Bai. Zein da Jolin magaldu hori. Bai, eta gero ere, ointxe bertan ez guatzen, zer aipatuzun, baina hau izan zen denboraldi hasieran esan dizut errepikatu dela besti hau, eta gogatzen ez ere letrari buruzketan egon ginela. Esan dezunean, egin ditor déjà vu bat egin dit, eta esan hemen gari garaialdek aukeratu zula uste dut, eta hemen zerbait erratikan etorri zait burura, eta berak gizona bezala zertantzun, berdina. Azken izan dugu gatzen, baina bai, ez dezula letraren alde hori, bazekala hori letraren alde ilun bat, eta gero gehiago itzen genuen, segun aipatu hori Miley Cyrusen bertsioa dela, eta Mileyren ahotsa, gero ere Disney izatea, gero bestelako bideat, eta gaina berak definitu egiten zuen bide hori, eta nola gizartetikan, eta bai estatu batutikan, baina baita ere mendikan, ez dugu esango mendikan, Amerikako estatu batuak baino begoa garenik, edo hango puritanismoa, edo hortan ez gara sartuko, ez ginen sartu ez da eran, izan, nola, bari emakumeatek nahi zuena egitean, ja aurre iritzea zeudela, eta bai, honek egiten duen musika ez da zer da, ezak zer, eta de repente, orain musikaria da, begira, zera bestia begin dituen hori YouTubeen atera zituen backyard sessions horiek, ez problema, tartean hau, eta... Balio behar da, prozesu hori eta evoluzio hori egiteko balio behar da. Eta talentu ikaragarria daukan eretzat. Bai, eta... Ulerredian nahi eta esan da ez, aurpegi polit bat izateatik eta Disneykoa izateatik ez ez dugu hori guztia lortzen. Ez asko hiltzen dira. Ez balima zu balio eta ez balima gazu, entzun dugu. Ez da, goenkalen ibiltzea bezala. Puxka hori. Goenkalen ibiltzea bezala, jende asko pasada goenkaletik, baina... Jende asko pasada, baina jarraitzen dezutenak bazaudete, eta bidean gelditu direnak beste bideak hartu dituztelako badaudere, orduan ez da... Badaude hori, baina... kritika egiten genion bere garaian eta normala zan gainera, ez? Aktore etzirenak goenkalen lan egitea, profesioaren zatetzen eta baina, gero mantendu gara edo aktorea ginenak, ez? Orduan azkenean, denborak mundu guztia jartzen du berelkoan, ez? Eta ez diet beraiei errurik otatzen, Ja, noski ez. Azkenen errua izategotan deitzen dienei da, eta ez onartzen dutenei. Bagizu irratia nolakoa den, esan degulako irratian ibilitakoa zarela, eta denbora ja pasatzen naiz, orduan biskor itzengo dugu operatu dezugun azken abestiaz, eta entzungo dugu bukaeran, hau Robert Palmerren Johnny and Mary da, eta izanetek guztietatikan pixka desberdinena, guztietatikan ez, bengoaren denborare desberdinena zen, baina... Egun gara 70. hamarkadan, egin dugu dantza La Casa Azulekin, eta egin pasako gara oso 80. hamarkadako pop sintetizadorekin oitako baladoitako batetara. Bai. Eta... entzungo dugu lehenengo, edo ez? Hau bukaeran entzungo dugu, baina kontatuko zergatik. Neri, eta ez dakit, iritsi zait, segurazki okernago, baina iritsi zait, azken garaietako kantuek ez dutela historia bat kontatzen, ez dut ipuin bat kontatzen. Eta Robert Palmeren hau, Robert Palmer bera gustatzen asko, bere bideoak izan ziren oso aurrerakoiak, ez, bere momentuan. Naiz eta, ezakit inoiz ikusi dezen Robert Palmeren bideo bat, baina oso matxistak edo, emazizaketen emakume ederreak, eta tipoa erdian, ez? Baina, oso 80. hamarkadako bideoklipak dira. Oso, bai. Eta, baina gustatzen zait, historia kontatzen ditulako. Johnny and Mary kontatzen dut Johnny nolakoa dan, Mary nolakoa dan, segertatzen da berein artean, eta horregatik aukeratuet. Bakizu horretaz aparte,
berak aipatu zuela beste irakurketa bat zeukala, ze hau, Bahamasen edo grabatu zuen, nik ezakit, bere bizitza horren ezakit Bahamasen bizan edo, eta da, joku horrekin, esan dezuna Johnny Tamirin historia, politikari egindako kritika. Gizarte, klase politikoari, zerror, nik abestiaren letra ez dut oso ondo gogoa, baina aipatzen duen Mary dagoela itxoiten bezala hilea horrazten, eta da, como gizarte dago politikari itxoitenea aldatzen diren, eta ez dira aldatzen, eta pozten naiz. Horlaukara, beste irakurketa hori, igual ausartagoan ginen ez, orokorrean. Ematen du orain iraultzaileagoak garela, baina ausartagoak ziren artistak. Orain oso horreixa da esatea iraultzailea garela. Bai, esatea bai. Twitterreko iraultzaileak, eta Instagramekoak, eta alde guztietako iraultzaileak gara. Twitterreko... Baina sofatik altxaga. Anonimotasuna, en fin. Bai, hori, ezin duzu iraultzailea izan anonimo bazara. Bai. Eta hori hola da. Bueno, hori da beste egun baten jikita egun meloi handi bat, eta benetan mila esker gurekin egotatikan, eta esan bezala Robert Palmerren Johnny and Maryrekin agurtuko gara. Esan da, eskerrik asko. Aio. Johnny's always running around, trying to find certainty. He needs all the world to confirm that he ain't lonely. Mary counts the walls, knows he tires easily. Johnny thinks the world would be right if it would buy the truth from him. Mary says he changes his mind all in the woman. She made a bet, even when the chance was slim. He says he's willing to learn when he decides he's a fool. Johnny says he'll live anywhere when he owns time. Here he comes again, says she should be used to it. Mary always hedges her bets, she never knows what to think. She says that he still acts like he's being discovered, scared that he'll be caught without a second thought, running around. Johnny feels he's wasting his breath, trying to talk sense to her. Mary says he's lacking a real sense of proportion. So she comes ahead, knows he tires easily. Johnny's always running around, trying to find certainty. He needs all the world to confirm that he ain't lonely. Mary counts the walls, says she should be used to it. Johnny's always running around, running around.
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Biluztasunez jantzita diskoa aurkeztu du Arimataleak aurten. Bizkaiko hirukotearen bigarren lana da, aurretik Metamorfosis aurkezpen txartelarekin denak txundituta utzi ostean. Txunditzeko almen hori bizi-bizirik mantentzen dute Paule Bilbauk, Gontzal Bilbauk eta Josu Gonzalezek bigarren disko honekin. Showgaze estiloa jorratuta, distortxoaren eta pedal efektuen erreinuan murgiltzen dituzte entzuleak. Eta, kasu, behin Arimaren baso ilun eta ostotxuan sartuta, zaila da eta handik atera nahi izatea. Gaurkoan, Arima taldearen Arima bera dugu gurekin, Paule Bilbao, ongi etorri bigarren kafera eta Arratsaldeon. Arratsaldeon, gerturatu beldurrik gabe mikrofonora, eta altxatza daukazu baita hor giratuta. Beti horrelakoa gertatzen zaizkigu, lasai. Ohituta gaude. Ohituta gaude eta gure gonbidatuak ohituta daude baita, ze edukitzen ditugu mikroarekin. Eta entzulak ohituta daude bertsolariekin egiten dugun txisteak eta mikrofonarekin ino egiten dituen txistoiek. Egia da. Bueno, baina gaur inigo zago eta guk heldu beharko diogu... Helduko diogu gainera, ez? Elkarrizketari. Beraz, Iñaki, nahi duzunean hasi galderak egiten. Paule, justo lehen hori aipatu dugu mikrofonotik kanpo ez, baina itzen genuen lehenengo bigarren aldia da itzeten dugula, kerstat egiten degula, barkatu, eta elkarrekin itzen genuen aurreko horretan, biluztasunez jantzita atera berri zenekaten, gogoratzen du gaina bendikan kopia fisikoak berak iritsi gabe zeudela bendikan zuen gana. Ja pasada denbora alditxo bat, hilabete pare bat pasadira, zer moduzko harrera aukidu diskoak, zer moduzko bilakaera izan du? Oso positiboa. Bai, geroztik aurkezpen kontzertuak eman ditugu, ja 6 izan dira, 6, bai, ez dakitu, eta ja bukatzen gabiltza lehenengo fase hau, eta ez dakit oso pozik gaude ateratako diskoarekin, bai, nik uste, nahiko harrera ona ez, izaten ari dela, behintzat niri heltzen ari zaidana horixe da, eta fizikoan baita, gaude ez daltzen, ez da hor bestseller bat, baina estiloa ez da hortarako eta pozik baita horrekin, oso gustora bai. Gaina kontzertuk aipatzen hasita, orain dela gutxi hementxe egontzen zaten Tolosa Bonberenean. Hori da, abererekin, bai. Hori da, eta gaina diskoa Bonberenean grabatu zenuten, gero helduko diogu horri gehiago, baina hori, justo izan zen, bueltatzea pixka bat diskoa sortu zen leku horretara. Hori da, bai, eta gainera Bonberenea ekintzak da gure disko etxea edo, eta bertan egiten dugu dana, eta oso gustora. Bai. Nik ara juteko asmoanekan esan dizut leheno, baina, Baskari familiarrak batzutan hemen Euskal Herrian asko luzatzen dira eta ezin izan jun. Baina nik zuek ikusteko desioak jendeak aukera bauka horrendikan, ez? Uste dut aste honetan, bertan, asteburu honetan. Hori da, bai, Astran joko dugu, Ro taldearekin, Gernikan, eta nik uste nahi kontzertu polita izango dela, ze, Ro izugarri gustatzen zait, eta kontzertu hori antolatzeko aukera izan nun, eta bai, ondo bengo da nik ustea. Eta gaur egungo egoera honekin, musiokoakin, eserita, ohitu zeate hortara edo ze sentsazioak azute olako kontzertuak iten dituzun tenean? Hasieran nahiko hotza zen, ez? Jendea ikustea olako distantziarekin, musikoarekin, eta gainera ez daukazu beregin feedbacka, orduan ez dakizu ondo zoazen edo ez, eta bai, azkenean da pixkat, epaile moduen egite dutela, ez? Baude hor serio, egiten dezun nakatz txiki hori baita, nik uste orain gehiago nabarmentzen dela, ez? Haian lehen jendeak, baztegoen trago batzuk hartzen, hitz egiten, ez dakiz zert, orain jendea badago nik uste, hori, musika entzutera eta hortara bakarrik bideratua. Baina, pizkatu hitzen, eta espero dugu gutxinaka aurreko normaltasun horretara bueltatzea. Egia, ez un inoiz pentsatu epailearen figura egia da, eta gainera,
segun eta zeharetotan, mai baten bueltan jartzen duzte jendeare, bai? Orduan, zerbaitean nahi baduten maia, falta zaigun bakarra entzulei da, ja jartzea guri kartelak eta abestia bukatzea, 6, 7, 10. Ba, aurrekon kontatu ziten lagun batek, kontzertu baten egon zala, bi lagun juntzian kontzertura, eta, klaro, eserita. Eta ezin zuten altxa, etzagon baimenduta. Eta nire laguna, nahi gabe, altxa itezala. Eta orduan, nire beste lagunak atximurka iteziola, hanken atximurka. Eta zeukan marka, erakutsi zigun, zeka beak ezin zula, eta esatzen zuen, nik musika hau entzuten dut, enaiz joatzen, oain nintzait etortzen gogora ze kontzertu zan, baina, eta altxaiten itzan, eta orduan lagunak, kink, eseri. Eta hola kontzertu. Gaixua bilak, bat atximurran marka guztiekin, eta ez dira lotxea pasatzen nahi zara. Biak. Paule, bilin naiz irakurtzen horrela, eta entzuten zuei egindako elkarrizketa desentez, behintzat, esan dezu jendeak ukidula interesa, baina, komunikabidek ere nahiko interes zabalok dute, eta ikusiet asko errepikatzen dela, nik ere galetu nizun bere garaien gaztetasunaren inguruan, 80. hamarkadako musika entzute horretan, baina gutxi aipatzen da, musika hori ez dela segurazki, bai, irrati formuletan entzuten den musika, baina alare oso presente dagoela, ez azkenen, oain dela parat urte edo bimen, Slow Dive, kabeza ekarteltzen, kartelburua. BBK Lifen, The Jesus and Mary Chain egontzen Primavera Saunen kartelatea du aurreko astean, eta talde bat baino gehiago daude orduan. Egia da, badela 80. hamarkadako musika, baina hala ere, oraindikan oso presente dagoen musika bada, ezta? Bai. Nik uste baita presente dagoela guk entzuten dugun musika edo estena hontan, ez? Haian, ezakit, irrati popularragoetan edo musika estilo hau jorratzen, eta nik uste pena bat dela, ez? Azkenean galtzen ari da. Bueno, pena bat ez dakit, zebrain baita baukera ematen ari dira, esan da, beste talde batzuei, edo beste proiektu batzuei, sorrera hori, ez? Edo sustatzeko. Baina, nik uste minoritarioa dela, ez? Azkenean guk jorratzen dugun estiloa. Bai, gaina egen Euskal Herrian ez da bereziki gehiagi jorratu estilo hau, ez dakit, Euskal taldeak entzuterakoan, ze taldetara jotzen duzu normalean? Azken aldi honetan, asko gonez entzuten Gasteizen dagoen post-hardcore talde bat, Bibora, ez dakit ezagutzen zuen. Ez, baina apuntatuko dut. Bai, fitxerora. Gaztelania eta euskeraz uste dut edo ingelesez baita abesten dute, eta bai ez dakit, nik uste baudela baita proposamen ezberdinak gero dena ondarrutik. Oiek bai. Justo egin nuen baita kolaborazio bat bereikin, eta oso gazteak dira, eta izugarrizko talentoa daukate. Orduan bai badaude estilo honekin harremana duen proiektu berriak sortzen, gero badaude bagian beste puntakoak ez, edo bagian trap munduan, elektronika munduan ari direnak, eta ez da txarra ere ez, azkenean nik uste ateak ireki behar direla gauza ezberdinak. Azkenean anistasuna positiboa. Claro, hori da. Eta zuen diskora bueltatuz, 2008ko udan, hau da, aurreko udan grabatu zenuten, horren bestez, edo konfinamenduan bete-betean, edo konfinamendutik ateratzen ari ginela sortu zen ituzten abestiak, ez da? Bai, izan zen jak konfinatuta geundela, pizketa horretik. Ni, barengoen etxean, gure etxean baukagu olako entzaio lokal bat, nira eta horretik beste talde batzuetan aritu izan da, eta baukagu lokal txiki bat, orduan barratxaldetan pizkat iesi bezala edo bertara juten nintzen entzaiatzera, eta azkenean gauza berriak suertatu ziren, eta bestei pasan nien hola modu nahiko etxekoan edo grabatutako pista batzuk, eta horrela junginen abestiak borobiltzen, baina konfinamenduan izan zen. Ze ondo, batzuk bizkotxoak egiten gintuen, eta beste batzuk diskoak. Eta bestatzuk lana bakarrik egiten genuen, eta ez batez bestea. Ez pentsa. Eta etxean egote horrek, orain ikusita ez, urtebeteko distantziarekin edo, ikusten duzu eraginik eukizula musika abestiak sortzeko garaian? Bai, nik uste baietz, gainera letrak batzuk ez, horrekin harremana daukate, ez guztiak, baina orokorrean bai. Eta nik uste baita bertan lortu dugun soinu horrek baita hori lotura daukala, ez? Baita izan da, nik uste, azken aldi honetan entzundako musika gian pixkat zabalagoa izan dela, ez? Ez dala gian estilo zehatz batekin harremandu, orduan horrek baita aukera emandu, haian diskonetan nabarmentzen diren beste zehaztasun horiek edo ikusteko. Taldekide guziak
separatuta zineten, bata bestetat. Bai. Osea, bakoitza bere etxean zegoen. Ni aitarekin, ze aita da bateria jolea gontzen. Begira. Eta biok elkarrekin, orduan batzutan elkarrekin aritzen ginen, baina orokorrean ni bakarrik hasierako parte hortan. Baize, hoi oso desberdina izango da, ez? Ezakit, ni naiz utxa, osea, utxa sormenarekin, eta baina hoi oso desberdina izango da, denak elkarrekin zaudetenian, nik hemen jarriko nuke hau, edo nik hau, eta bakarrik zaudenean, ez? Bai, orokorrean nik harima esango nuke nire proiektua dela nik sortze ditu alako abestiak. Orduan, baita nik uste baita horrek ematen duela pixka bat botere edo alduntze hori, ez? Baita emakume moduan, eta nik uste kutsu rebindikatibo bat edo baita badaukala nire proiektua dela esatea. Baina gero hirurok Power Trio formatuan borobiltzen ditugula, azkenengo ze horiek ematen, baina basoko komentatzen zuna, ez azkenean hasierako ideiak eta bestiaren estruktura guztia eta hori nik pentsatzen dut. Eta, hitzak gero aztertuko ditugu sarraskian. Goiurik egindako sarraskian, baina esan dakitzakegu orokorrean nahiko melankolikoak, melankoliatxuak diela, horrelako hitzekin eta bizi genuen garaiarekin eta izan zen konfinamenduko edo etxealdiko prozesu terapeutiko bat zuretzako? Bai, eta hori baita komentatu nik uste beste batzuetan, banietzat musika betianik izan da, eta idaztea baita orduan, zen hori, ez? Azkenean, egoera hartatik, ziurgabetasun egoera hortatik, ies egiteko edo pixkat nire buruarekin hobeto sentitzeko hasi nintzen prozesua, eta hori izan zen. Laizter entzungo dugu ja gaurko lehenengo abestia, eta esan dugu, hitzei gero liko diegula, produkziari tartetxo bat emango diegu gero gehiago, baina bi diskoak entzun da bata bestearen ondoren metamorfosis eta biluztasunez jantzita, niri bentsatik dit irudipena ahotsak edo protagonismo gehiago hartu ote duen bigarren diskonetan, ez dakitan protagonismoa hitza edo bentsat trataera edo garbiago bezala daudela hitzak, ezakit horrekin ados zauden edo ez? Bai, izan liteke bai. Kontua da, ni, aurretik beste talde batean aritu nintzela, baina gitar jole moduan, eta ni hasiera batean nire burua musikari bakarrik kontsideratzen nuen, eta behar hori somatu nuen ez, norbait abestu bertzuela, eta ez da nuen, frogatuko dut iazea teatzen den. Orduan, eramat, hori 2 urte edo abesten, eta hasieran, kriston beldurra neukan ez, ia zagertatuko zen edo, eta gero nik uste pixkanaka ikasten abilela, eta zeo zer hobeto edo egiten dudala, orduan hori nabaria da diskoan eta eman diogun nagusitasun hori baita horregatik izan liteke. Agian ziurrago edo sentitzen naizelako abesterakoan orain. Eta pentsamenduen biktimak abestian, Sara Zauzaia kolaboratzen du. Nola izan zen berekin kolaboratzea edo nola izan zen berekin kolaborazio hori? Bai, Sara asko miresten dudan musikari bat da, eta horren geroztik lagunak egin gara eta komentatu nion, hasiera batean, nahi baldin mazun justu abesti honetan parte hartu, eta hasieratik esan zuen gainera oso posik, eta hasiera maneukan olako melodia hotz batzuk pentsatuta, aurretik etxean egindakoak. Baina gero, bera juntzanean, arratsalde batean hor bomberora grabatzen eginela, eta esan nion, eta zergatik ez egun momentuan sortzen, ez? Agian biok egindako zeo zer, aberatsagoa izan daiteke, ez? Agian nik bakarrik egiten dana baino. Eta horrela modu librean, arratsalde hortan, pare bat orduz suertatu zen biok elkarrekin. Eta nik uste hobeto geratu dela, Hasieratik bazenekin pentsamentuen biktiman abestian izango zela kolaborazioa, argi zeneukan? Justu, diskoen abestien ordena izan zen, konposatu nuen orden berean. Eta abesti horretan, somatzen nun zerbait falta zala abesti hori borobiltzeko. Eta pentsatu nun, eta zergatik ez kolaborazio bat. Eta justu, Saran pentsatu nun horretarako. Gaur Sara zau gurekin, baina Paulerekin nahiko. Noski. Paule eta Pauleren gitarrarekin. Claro, eta pedal guztiek, ze pedal esintekarri ditu. Orduan, guazen entzutea, ze... Horrela dena montatuta balin badaukagu, hori da
faltatzen den gauza bakarra. Orbainak entzungo deula usten dut, eta Inigo beti esaten du bezala, jo nahi dezu edo aldez aurretikan aurkeztu nahi dezu abestia. Aurkeztuko dut. Vale. Bueno, horrengo abestia Orbainak izango da. Perfecto. Perfecto. Jarriko dugu gure musika zu gure set akustikora joan alizateko, eta orain txentzungo dugu lehenengo abestia. Prest dago Paule eta Orbainak entzungo dugu. Oroimena gahara Borrotoz beteta jako utzuhu batian Oroimena gahara Borrotoz beteta jako utzuhu batian Ziurtasunez asko itxasoan murgil dute Nora ezean malkoak itxaso antantaka Zure bihotzaren barneko kora Piloa Desegitea ezinezko denean Oroimena gahara Borrotoz beteta jako utzuhu batian Oroimena gahara Borrotoz beteta jako utzuhu batian Beti esan izan dut nik txaloak asko zobeak hauek eta ez lehen jartzen genitun artifizial hoiek. Badator berriz... Gordeta azkagu edo ja... Gordeta daude, gero egingo dugu proba. Ez. Vale. Badator Paule berriro elkarrizketa zetera. Prest berriro galderekin jarraitzeko. Badituzu gehiago, ez da? Bai, gaina. Hemen segi. normalean, Paul hemen normalean Inigo Asensio heltzen dio zati honi, lehenengo abestitika buelta egiten dugu nunari, eta batez ere heltzen diogu eta hitz egiten dugu produkzioaren inguruan, gai teknikoagoak, pixka bat ze bilatu dezue musika tresna batekin, ze bilatu dezen bestarekin. Inigo ez dakagu gaur gurekin, eskapatu intzaigu, baina, bueno, helduko dio gure zatitxo honi,
aipatu dugu ez, 2020ko udan grabatutakoa dela, Tolosako bomberenean, masterizazioa Jonan Ordorikak egin zuen, aipatu duzuzuk ere abesti guztiak zu konposatutakoak direla, letrak ere guztiak zuriak dira batezik, ze Alex Uriarteren hitzak hartutzen dituzten ametxen noranzko errealisti abestirentzako, Hori da bai. eta argazkiak Josune Degoni Garziak egin ditu, eta aztu gabe grabaketa, nasketa eta ekoizpenak Carlos Sinagak egin ditu, Txapek, Txap, ez da lehenengo aldia, aurreko diskoarekin ere metamorfosisekin bere gana jozen uten, zarako Txapek berarekin berriro lan nahi izateko, zezate bakarrak berriro behin Txapekin egon da, berriro jotzen dutela bere gana. Naizta. Ba, ez dakit berak, gure soinua ulertzeko, edo, bueno, oso ondo ulertzen du bai, dauka olako zerbait, guk lokalean pentsatzen duguna oso ondo eraikitzen duela gero diskoan entzuteko, eta gero baita berarekin lan egitea ba, izugarria dela, ez oso pertsona hurbila da, oso majoa, eta oso gustora egoten gara berarekin. Aurrekoan egon ginen 5 egun, eta azkenengo diskontan 7 egun, bombereneako estudioetan, eta bertan jasotzen dugun tratua izugarria da. Osea, que... Bai, ez da lekutxarra aneteko. Hori da. Ez eskatolosa. Gainera, aipatu ez berak oso argi eukitzen dula gauzak buruan, orduan ere zuek abestiak ekarri zen dituztenean, berak ja segituen eintzun bere mapa mentala, edo ibilizinaten 7 egunetako egun bat edo bi pixka bat bilatzen, zertopatu, ea metamorfosisera gerturatu, edo handik urrundu, edo ibilizinaten lanketa horretan? Ba, bueno, aurretik, estudiara juna aurretik bialin izkion, lokalean grabautako maketa txiki batzuk, eta berak, ba, entzun zitun, eta, bueno, gero, ba, pare bat dei horrein geroztik, ba, pixkat zehaztu genuen zein izango zen soinua, ez, bigarren diskontan. Baina, bai, nahiko borobildutak edo eraman genituen abestiak, eta gero bai bertan, ba, azkenengo detaile horiek beste aian gitarra kaparen bat, testuraren bat, soinu ezberdinak, eta hori bai ikusi genituela bertan. Bai, orduan, bueno, izan zen nahiko prozesu, aian ikuste aurrekoa, baino askoz garatuagoa bezala edo detaile gehiagorekin. Eta nik uste hori nabaria dela baita diskoan. Bai, zuzteu ere erosago sentituko zinen estudian, azkenen zuke ipatu duzu leno, ez, ahotsarekin ere baina konfiantza gehiago, imagintzen bai estudio baten sartuta, bigarren aldia izan da, bueno, bigarren aldia intzatarimarekin izan da, ja, lasaitasun gehiago eta konfiantza gehiago, bai, gauzak proposatzeko, bai, ez, zuk proposatu duzun hau etxaitain beste gustatzen, eta gauza egiterako, ez da? Bai, eta gainera pertsona berdinarekin eta leku berdinean, ba, nik uste errazago dela. Nei asko gustatu zait, diskaren azaleko argazkia. Jarri egingo dugu gure streamingetik jarraitzen gaituzten entzulek ikusi alizateko. Josune Degoinirena da. Zuzeu zara portadako emakumea, antzeman daitekeen emakumea, zuzea? Bai. Eta baduzu hola naturarekiko atxikipen bat ikus dezakegu azalean bertan, non zu agertzen zaren lore batzuk eskuan, eta zuaitz baten ondoan, bueno, streaming bidez ikusten ari direnak, ikusten ari dira, eta bestela joan internetera, eta begiratu, ze oso polita da. Baina gidatzen ari balin bazarete, jende asko kentzuten gaitu autoan. Gero, etxera edo lanera, edo maitalearen etxera iristen zatenean, orduan bai begiratu. Eta gero promoko argazkian ere, bambu zuaitzen artean agertzen zarete zuek, eta baduzu hola naturarekiko atxikipena. Bai, nik uste, gainera egiten dugun musika estiloarekin, ez, oso harremanduta dagoela edo, eta ezakit nietzat natura iruditzen zait, bertan, pakean sentitzen nahi zen leku bat, ez, horrela pixkat mistikoki esan da. Eta, ezakit, nik uste, bertan gure sustraiak daudela, ez, orduan, ezakit, musika estilonekin askotan biluzten naizela o emozionalki ez, nire gauzak kontatzeko, ezakit, polita ikusten dut ez, horrekin lotzea, eta horrela izan da. Horreko diskoan gainera baita, bestiak beste baso batean egin genituen, osea, dana dago lotuta. Eta aipatu dugu alde batetikan, hori, zu erosoagoa sentitzen zinala estudioan, Txapekin berriro, aitak, ez dugu aipatu hori ez, Gontzal, zure aita izate zapar eta taldeko bateri jolea, 16 taldean ibilitakoa da, orduan, bada eskarmentu handi haukan musikaria, orduan, berare saiatzen zen edo eskua sartzen grabazioan, naiz eta zuk izan duzun bezala
pixkat zure proiektua izan, Josuk ere ematen zituen bere ideiak edo gitago izan zen txap eta zure arteko elkarrizketa bat? Ba, bueno, orokorrean, aitak beti esaten du, eta berak asko, hau komentatzea gustatzen zaio, ez? Egitea olako ezberdintasun hori eta nire proiektua dela esatea. Orduan, agian lokalean gaudenean, zeo zer borobiltzeko edo agian nik estankatuta geratzen naizen ideia batean bertatik ateratzeko bai laguntzen diala, baina orokorrean bai distantziak mantentzen, ez? Edo, hori egitea gustatzen zaio, orduan ez da gehiagia asko sartzen. Ta estudioan bai agian, hori, detailitzoren bat edo komentatzerakoan bai iruron kontua izan zen, baina orokorrean bai esan liteke agian txap eta bion kontu bat izan litekela. Ezken Josu eta Gontzalen kontua dela, gehiago bide lagun pixka bat izatean ara, ez zatea aguazen hortzikan, baizik eta pixka bat bide lagun egitea eta lagundu dezaketen guztien laguntzea, baina hori, betire zure gitaritzape horretan. Izan liteke, bai. Gero ere, aipatu duzu hasieran hori ez, aitare, etxean badago zutela lokal bat. Bai. Hor, imaginatzen dut, makina bat musikari pasako ziala ez orain, baina baizik eta aurreko urteetan, zu, hori, umetxoa zinanean, edo pixkate nerabe zaroan sartuta, horrek nolabait sortuko zuen zure musikarekiko harra, ez? Azkenen musikari artean eta musikaterrezen artean azteak horrek helduko zizun. Bai, noski. Bata, izan da hori, ez baldin bazein 16 taldearekin, beste proiektu batzutan egon da, orduan betianik egon dira musikariak etxetik sartzen eta irtetzen, eta gainera hain erraz eta gertu neukan leku bat zanez, txikian nintzenetik ja bertan jisten nintzen pixkat esperimentatzera ikustera gertatzen zen bertan, eta hasiera batean bateria jotzen hasi nintzen, aitak erakutsita, baina gero ikusi nun nahian gitarra izan litekela nire musika tresna gogokoena, ez? Eta gero ja gitarra klase batzuetara jo nintzen, musika eskola batera, baina txikitatik hasi nintzen pixkat hortan. Eta ere baita etxean entzun dugun musikak baita izugarri lagundu ditez, aukeraketa hortan, ezakit gurasoek jartzen zuten musika hori, 80 markadoko musika izan da, eta gero nire klasikoak bihurtu direnak, Sonic Youth, Pixies, Nirvana, eta horiek. Irakurri nuen elkarrizketa batean, zu behin txikiago zinaren kotxean Nirvana entzuten ari zinetela, eta zu zinela burua astintzen, pentsatzen ez zizuela inorek ikusten, baina justo aita zeola retrovisoretik begira. Laizter entzungo dugu bigarren abestia, okerrez banaiz Kale Grisa abestia izango da, justu Metamorfosis diskotikan berreskuratuko dugu. Aipatu dugu, ez? Egon ziala hori txapekin eta ja Metamorfosisen, ibili zinatela pixka bat zer begiratu. Aipatu dugu hemen ahotsak badaukala beste presentzia bat. Bai. Zer gehiago aldatu da batetik bestera, hori, aipatu dugu heldutasuna aparte ezagite, probatu dezue looper berri batekin, edo efektu desberdinak sartu dituzue orain, edo ez? Pedalen aldetik, bai pare bat abestitan edo pedal berriak erabili ditugula, justu txapen lagun batek utzitakoak, Koldo niñako eta txiko tornadoko gitarjoleak, berak utzi zizkigu nahin bat pedal, eta horiekin egon ginen pixkat esperimentatzen beste gauza ezberdinak lortzeko. Baina orokorrean ikuste formatua nahiko antzekoa izan dela, bai aldatu dela gitarra, aurrekoan Josuren gitarra batekin jotzen nuela, eta horrekoan nire gitarra da, orduan. Soinua agian pixkate ezberdina izan daiteke horregatik, baina modeloa eta berdina da, Jazzmaster batekin jotzen dut, eta hori agian pixkat hobetu da modelo aldetik pixkat ezberdina alako, baina nik uste bertatik ez dela asko nabaritzen. Agian gehiago izan daitekela produkzio aldetik ahotsean erabilitako efektuak agian zeo zer ezberdinak izan daitezkela, edo gitarrak duplikatzerakoan baita erabili dugun estereo hori hor zeo zer aldatu dela. Goiuri, nusten dut ja laiztea sarraskian sartu beharko dugula, eta horretarako aurretik abesti entzun behar dugu. Nirentzat, bigarren abesti entzun nahi dut, eta kasunetan aipatu dugun bezala Kale Grisak izango da. Joan dadila Paule gure set akustikora, eta ni sarraskia prestatzen joango naiz.
Kale Grisak da. Eta hortzaude kaletzia utzegindako itzak errezitatu eta hortzaude kaletzia utzegindakoekin zakerrepikatu.
Eta jarraitu behar dugu elkarrizketarekin. Paule, badakizu zer den sarraskia? Gure sarraskia. Oi, orain bai. Gurea, da. Guk hartzen ditugu zuen letrak, aztertzen ditugu, eta galderak egiten ditugu letren inguruan. Sarraskia izena jarri diogu, baino izena da beldurgarriena. Gero txintxoak izaten galderak Nola, goilurik ez duen beldurra ematen, jarri berri nion izen beldurgarri bat. Horregatik, eta izen beldurgarria jarri genion, eta gero esan genuen, izen beldurgarria jartzeaz gain, hemen zerbait falta da, eta hau erabaki genuen. Sarraskia. Kandido Urangaren ahotsak beldurra ematen du, Bai. Agian, efektu hori gabere, nahikoa izan bai, ahotsa sarraskia esan, bakarrik. eta nahikoa izan. Bai. Orduan, asingo gea. Oso, Ni letrak azertzen aritu naiz eta ikusi dut, adibidez. Orbainak abestian, oroimena gara. Nora ezean abestian, animalia bakartiak gara. Pentsamenduen biktiman abestian, gure pentsamenduen biktimak gara. Eta utopia abestian, bi gizaki auskor ginen. Orduan hemen bi galdera dauzkat. Lehenengoa, zergatik aldaketa hori? Lehenengo abestietan gara, eta bapatean utopian ginen. Zergatik hori? Berez ez dago pentsatuta, horrela izateko. Izan zen, abesti bakoitzean gauza ezberdinak kontatzen ditualako, ez? Eta ian gauza batzuk, orain dela urte batzuk, aurretik izan zienak, ez? Eta beste batzuk, ian gaur egun edo baita, hor pilpilan jarraitzen dutenak izan daitezkelako, orduan ez daukablako koherentzia, gaina ez dut inoiz pentsatu hortan. Eta bigarren galdera da, ea zerekin identifikatzen zaren gehiago. Oroimena zara, animalia bakartia zara, zure pentsamenduen biktima zara, edo gizaki auskor bat zara, edo agian dena. Nik uste dana, ez? Azkenean horregatik idazten dut, guztiaekin identifikatuta sentitzen aizelako. Baina agian aukeratuko nuke, gaur eguneko egoerarekin edo harreman gehiago daukana, ez? Zeia, pasadena, pasada, eta ezin dugu ez ere hortarako orduan, orain aldian zentratu eta hori hobetzen saiatu. Oso ondo. Eta ipatu dugu naturarekin erlazioa baduzula eta pixka terapeutikoa dela, eta hori ere letretan ikusi dugu, adibidez, Orbainak abestian esaten duzu ziurtasun ezazko itsasoan murgilduta, eta utopian bi gizaki auskor ginen itsasoan etzan da. Itsasoak asko inspiratzen zaitu? Baita, basoa eta itsasoa gehien bat. Itsasoaren, eta gainera ekaitza dagoenean, ez, euria dagoenean hor itsasoan sortatzen den hor zurrunbilo edo olatuen talka horiek, nik uste oso metaforikoak direla. Eta basoan edo basoaren mistikotasun puntu hori baita, orduan, izango nuke bi gauza horiek. Jarraituko dugu sarraskiarekin, gero ikusi dut esaldi bat asko gustatu zaidana, dela iesi doaz pentsamenduak aske diren lurralde batera. Oso politia iruditu zait eta pentsatzen hasi naiz, nolakoa ote da lurralde hori, pentsamenduen lurralde hori, nolakoa dela uste duzuzuk? Nik uste gaur egun modu kontziente batean edo pentsatu ezin ditugun gauzaiek, ez, modu errealean, bertara juten diren fantasiak agian esango dituzke, fantasia idealak edo nola baita. Eta azkeneko galdera, sarraskiarekin amaitzeko, magnetismo artifizialak abestian esaldi bakarra dago. Zama handiegia daramazu lepoan, handia, egia. Zergatik esaldi bakar bat? Pentsatzen dut garrantzitsua izango dela esaldi hau zuretzako? Hasieran abesti hori instrumentala egitea pentsatuta neukan, baina gero, basan genuen, eta zergatik ez dugu justu esaldi hori gainera. Gaina baude bi abots Josuk egiten dituen oiuak, eta gero nire ahotsa hor fondoan, eta kontraste hori ez, batena oiuka da bilela nahiko modu
hori ez, pixkate balaguntza eske bezala, eta gero nirea hor agian melodikoagoa, eta esaldi horrekin harreman izugarria dauka ez, azkenean dira agian pertsona baten bi aurpegiak bezala, edo nolabait hori esladatzen du. Bai. Eta bada indarrezko daukan esaldi bat ere ez? Bai. Horrezko matrikularekin gaintzi duzu gure sarraskiari da, orain jarriko ditut txaloak. Baina hemen trampa bat egiten dugu. Ze, sarraskia zuek gainditzen duzue, baina saria guretzako da. Ze, sarraskia gainditutakoan, 3. abestia eskatzen dugu. Hau da, ondo montatu dugun trampa ez da. Horrek izan nahi du norbaitek ez badu aprobatzen sarraskia 3. abestia begatuko gala noizbait? Horregatik ez inork ez aprobatuko. Orduan zigor bihurtuko dugu eta jazta? Orduan, hori pentsatu behar dugu. Bueno, momentuz, eta... Momentuz, horrezko matrikula daukagu, orduan entzungo dugu. Hoi da, eta gaur da, 2. kafearen 230. saioa, eta ez du inork suspenditu sarraskia. Gonbidatu finak ekartzen ditugu. Bakigu, nor gonbidatu gut. Entzun dezagun azken abestia, baino entzun aurretik agurtu egingo zaitugu, ze denbora aurrera doa, gustora gaude hemen, baina konturatu gabe, 6ak gainean ditugu. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik, eta hemen esaten dugun bezala, honek 2. kafea izena du, eta guk gure gonbidatuak beste kafe bat hartzera gonbidatzen ditugu beti, beraz, ziur laizter ikusiko dugula elkar. Entzun dezagun hurrengo abestia. Wondering what the meaning of life is in this dystopian world. Coming with the optimist wondering what the meaning of life is in this dystopian world.
Talk to you.